Hau. Hau gu gara. Hezkidetza eta askatasuna uhinetara bota nahi ditugu. Ongi etorriak Askatasuna Institutuko podcastera. Gaur, transexualitatea. Genero identitatea pertsona guztien bizitzaren funtsezko alderdia da. Generoarekin lotuta sentitzen eta adierazten garen modua zehazten baitu. Transexuala izateak jaiotzean esleitutako sexuarekin batez datorren genero identitatea izatea esan nahi du. Transexualitatea historikoki estigmatizatuta eta gaizki izan den arren, transexuala izatea ez dago bakarrik ondo. Baizik eta giza aniztasunaren alderdi naturala eta legitimoa da. Ni Iñaki Kanpion naiz eta gai honi buruz hitz egiteko Mikel Manso, Claudia Moro eta Jendela Izalde gurekin daukagu. Egunon, zer iritzi daukazue genero identitateari buruz? Ni ikuste dut garrantzitsua dela ulertzea transexualitatea ez dela tratatu beharreko gaixotasun mental bat, ez da patologia bat ere, edo ez dela aldatu edo sendatu daitekeen zerbait. Transexuala izatea ez dela gauza txarra edo lotsagarria. Munduan izateko eta existitzeko modu bat baizik. Arrazoia daukazu eta oraindik badago pertsona askok uste dutela transexualitatea buruko nahasmendu bat dela, eta gainera batzuk diote gero eta pertsona trans gehiago daudela eta arreta deitzeko modu bat bezala erabiltzen dela. Eta gainera ematen du uste dela helduetan ematen dela bakarrik transexualitatea, baina aurrek txikitatik espresatzen hasten diren momentutik haien generoa ere adieraz dezakete, eta aur transgeneroak existitzen dira eta hori ere kontuan hartu behar da. Horretarako oso garrantzitsua da 2022ko Espainiako translegea transexualen eskubideak babesteko eta berdintasuna eta inklusioa sustatzeko. Arrazoia daukazue, translegea aurrerapen asko ekarri ditu, baina ez ditu ezbitarren adibidez kontuan hartzen. Eta bakarrik munduan 14 aldetan ezbitar izan altzara zure lanan. Hori, esan nahi du, trans eskubideen barnean ezbitarrek oraindik osatzertutak daudela. Eta jende askok esan aldu, zaila egiten zaiela gauza berri hauetara ohitu, baina esan nahi diogu ez dela orain egin behar, eta katzak izan errespetuz egiten badute ongi egiten dute. Eta garrantzitsua da lege hau suizidioen datuak oso larriak direlako. Adibidez, inkesta baten arabera uneko 22,8 suizidio saiakera izan dituzte eta uneko 52,3 pentsamendua izan dituzte. Datuak oso kezkagarriak dira eta transfobiaren ondorioak direlako. Horrelako gauzak zoritxarrez gertatzen dira, trans pertsonen osasun mentala beti eraginpean dagoelako. Azkenan gizartearen aldetik transfobia indarkeria jasatzen dute, eta gainera beraiek genero disforiarekin kudeatu behar dute ere bai. Eta biak oso gauza gogorrak dira eta trans pertsonen osasun mentala erasotzen dute. Egia da, eta horregatik uste dut txikitatik generoaren ideia irekiago sustatu behar dugula, ze beti eginda neska eta mutilen arteko bereizketa zorrotza, ezta hori pixka bat baztertzen badugu ideia irekiago sustatu dezakegu eta pertsona transgeneroen bizi kalitatea hobetu. Arrazoia daukazu, askotan helduei gehiago kostatzen zaie gauza hauek ulertzen. Gainera transexuala izatea ez da aukera bat, jaiotzetik esperimentatzen den baldintza bat baizik, eta beraz transexualez diskriminazioa, indarkeria eta gizarte bazterketa jasan ohi dituzte, eta horrek bizitzako erronka askori aurre egitera eramaten ditu.
Hala ere, zailtasun horiek ez dira transexualak izatearen ondorio. Gizartean oraindik dauden diskriminazioaren eta onarpen ezaren ondorio baizik. Eta askok esaten dute, adibidez, aurrek ezin dutela haien generoa aukeratu, nolabait esateagatik. Esaten dutelako, etorkizunean damutuko direla, baina berez datuek kontrakoa esaten dute, 2,5% bakarrik adingabekoen artean egiten du atzera transizioarekin. Bukatzeko gustatuko litzaiguke esatea, guztiek eskubidea daukagula onartuak eta errespetatuak izateko eta genero identitatearen arabera bizitzeko. Lagun guztien onarpena eta errespetua sustatzea funtsezkoa da, bidezkoa eta inklusiboa den gizarte bat eraiki dezagun. Beno, eskerrik asko gure podcasta entzuteagatik eta hurrengoan ikusiko gara. Agur. Hau da, lehenengo batxilergoko ikasleen euskara eta hezkidetza proiektua. Mila esker hor egoteagatik. Agur eta ongi izan.